Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur kulomen legaren ariketa bat ikusiko dugu. Kasu honetan ikusten dugunez, 3 karga ditugu, 2 karga positibo eta karga negatibo bat. Aurreko bideoan ikusi genuenez, ariketa mota hau egin ahal izateko, kargak 2 zatitan banatu behar ditugu. Kasu honetan, lehendabizi karga baztertuko dugu eta bigarren kasuan, bigarren karga hau. 2 karga positiboak dienez, hauen indarrak egotzi egingo die, hau da, urrundu egingo die, beraz, zentsu hontan, onuntz, eta beste zentsuetan, onuntz. Hau, F bat indarra izango da. Beraz, F bat indarra aztertu ahal izateko, egingo duguna, konstantea, K, bider, Q bat, bider, Q2, zati, distantzia, per bi. Sistema internazionalean egon behar dienez, 3 nanokulomb danok dakizuenez, 3, bider, 10, ber, minus bederatzi kulomb, eta Q ber bi ikusten dugunez 0,4 mikrokulomb. Ez da nano, mikro baizik. Eta hau 0,4 bider, 10, ber, minus 6 kulomb. Hau 6. Distantzia, sentimetrotan, metrotara pasatu behar dugu, beraz, 5 sentimetro, berdin 0,05 metro. F bat egin ahal izateko, berdin. K jarrita dut, bederatzi, bider, 10, ber, bederatzi, bider. 3, bider, 10, minus bederatzi, bider, 0,4, bider, 10, ber, minus 6 kulomb. Eta distantzia berbi, 0,05 berbi. Beraz, hau, kalkulagailuakin egiten badugu, ikusiko dugu, bederatzi, bider, 10 ber bederatzi, bider, 3, bider, 10 ber minus bederatzi, bider, 0,4, bider, 10 ber minus 6, zati, 0,05 berbi. Honen distantzia, indarra barkatu, 4,3 bi, bider, 10 ber minus 3 newtonekoa izango dela. Orain, bigarren zatia aztertuko dugu, F ber bi. Ikusten dugunez, karga positibo bat eta karga negatibo bat, hauek batu egingo die, beraz, hauen zentsua, olakoa izango da. Bigarren indarra, formula bera. Kolomen konstantea, bider. Kasu honetan, bigarren karga, bider. 3 karga, zati, R ber bi. 10, bider, 10 ber bederatzi, bider, 0,4, bider, 10 ber minus 6, Q2 zazpi nanokulomb denez, zazpi, bider, 10 ber minus bederatzi kulomb, bider, zazpi, bider, 10 ber minus bederatzi, zati distantzia ikusten dugunez jaz, metrotan dau, 0,2, beraz, kalkulagailuan sartzen badugu, berriro astu egin zait, hemen gogoratu berbi dala. Hau, minus bederatzi. Hau, egin eskero ikusiko dugu, hauen indarra 6,3 10 ber minus 4 newton dala. Beraz, oin guazen ikustera erdiko kargan, zein da egoera. Lehendabizi,
F bat indarra dugu, eta honen indarra esan genezake 4,3 amar minus 3 newton dala, eta beste zentsu hontan beste karga bat dugu, 6,3 F2 karga, eta hau 6,3 bider amar minus lau newton eta newton. Beraz, indar erresultantea zein da? Indar erresultantea F2 ken F bat, egingo genuke 6,3 bider amar minus lau ken 4,3 bider amar minus 3, ikusiko dugu, hau, egin eskero, hau, minus 3,6 zazpi bider amar minus 3, baino hau jarreta dugunez, kasu honetan positiboa bihurtuko litzateke 3,6 zazpi bider amar minus 3. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.